Jatera noa, glusemia bat egingo dut nola nagoen jakiteko. Jolandak esan bezala, eskuak garbitu ditut. Glukometroa, tirak eta ziztagailua hartuko ditut. Lehenbizi, tira bat jarriko dut. Glukometroan ipini eta bakarrik pizten da. Orain, atzamarrean masajea emango dut. Ziztagailua kargatu eta zanpatuko dut. Atzamarrean masajea ematen jarraituko dut eta ea tantaun bat ateratzen den. Berrogeta maseiko glusemia dut. Pixka bat basua. Bueno, ez dut sintomarik, agian jan dezaket. Oiba, potea irekita utzi dut. Nire ustez, jan izango dut, ez dut sintomarik eta. Baina Jolandak esan zidan, 70 bera badaukat, zuzendu egin behar dudala, naiz eta jateko asmoa izan. Orduan, 2 azukre koskor jango ditut, eta gero, hemendik 15 minutura begiratuko dut nola nagoen, ea orduan jan dezakedan. Hipoglusemia zuzenduko dut. Jolandak esan bezala, ur pixka bat eta 2 azukre koskor, hau da 15 gramo azukre hartuko ditut. Orain 15 minutu itxaron behar ditut hipoglusemia zuzendu dudan ikusi eta jan dezakedan jakiteko. 15 minutu igaro dira, eta orain beste glusemia bat egin dezaket. Baina eskuak garbitu behar ditut, azukrea manipulatzen ari naizelako eta zifra faltsua eman dezakeelako. Eskuak ondo lehortu behar ditut, urak ere zifra faltsua eman bai dezake. Orain glusemia berriz egin dezaket. Tira hartu. Bueno. 80ko glusemia dut, beraz, jan dezaket. Insulina jarriko dut jan baino lehen. Orduan, insulina zuzenduko dut. Orratz bat hartu, babesgarriak kendu eta tope egin arte kiribilduko dut. Orain, orratza purgatu behar dut. 2 unitate markatu behar ditut. Likido ateratzen da, beraz, jada marka dezaket nire ohiko dosia. 8 unitate bilatuko ditut. Jolandak esan bezala txandakatzen ibili naiz. Gaur goizean besoan egin dut ziztada, eta orain abdomenean. Atximurre egin eta atximurrean insulina injektatu eta enboloa zanpatzen dut bukaerara iritsi arte. 10 arte kontatuko dut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Orratza atera dezaket. Orain ez ditut 10-15 minutu itxarongo jateko, insulina jarri ondoren normalean egin ohi dudan bezala. Izan ere, glusemia baxua izan dudanez, azkar jan behar dut beste hipoglusemia bat egitea ekiditeko.